Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikertzaileek Espainiako beste zentro batzuetako ikertzaileekin batera, lehorteek basoetan nola eragiten duten ikertu dute. Horretarako begiratu dituzte espezie desberdinak dituzten basoak, bai klima lehorrekoak eta baita klima ezeetakoak ere. Eta adibidez, aizpurgin aritu dira Nafarroan. Eta frogatu dute, lehortek batez ere, zuhaitzen hazkuntzari eragiten diola eta ez horren beste, hostoen berdetasunari edo fruituen ekoizpenari. Egia da hala ere, espezie batzuetatik besteetara desberdintasunak daudela, eta baita klimaren beste faktore batzuek ere eragiten dutela, eta haietako batzuk kontrako zentzuan edo norabidean. Adibidez, prezipitazioak edo temperatura aldaketek. Ikusten da beraz, elkarrekintza hau konplexua dela, eta aurreratu dute jarraituko dutela ikerketa honetan sakontzen. Eta ikerketan sakontzeko aukera izango duena, Unai Pascua Gartzia de Azilu ikertzaile izango da. BC3ko ekonomialaria da, ekologian espezializatua, eta beste 3 ikertzailerekin batera, ikerketa oso potente bat zuzenduko du Afrikako ekialdeko eremu menditsu batean. Horretarako jaso baitu, Europako Batasunak ematen duen diru laguntza handienetako bat. ERC Synergy Grant izena du. Synergy horrek esan nahi du hain justu elkarlanean aritu behar dutela. Eta ikusiko dute, iraganetik duela 6.000 urtetik ona, ze elkarrekintza izan duten bertako komunitateek ingurunearekin eta klimak ze ondorio izan dituen. Gaur egun, erronka handiak dituzte komunitate hauek eta etorkizunerako irtenbideak eta topatu nahi dituzte ikerketa honen bitartez. Eta aste honetan ezin dugu aipatu gabe utzi, Ingumaren 25. urteurrena ospatu dela. Ingumak biltzen du euskeraz egindako ekoizpen zientifikoa duela 25 urtetik ona. Alegia, artean YouTube sortu ere etzen garaio batetik gaur egunera. Eta ematen du aukera, adibidez, egileen araberako bilaketak egiteko, testuak topatzeko, eta baita ikusteko zein izan den bilakaera. Gonbidatzen zaituztegu beraz, Inguman sartzera.